Kaixo egunon, otsailaren 8 dugu, osteguna, eta goizeko 11 eta 25 ditugu. Zuzenean Tolosako plaza zaharretik ari gara. Hori da, egunon guztioi, ia zitzeman gerizuen gaurko egunez hementxe izango gehiela, eta zintzo demonio, 28 kanala eta Tolosaldeko ataria esan bezala hemen gaude, Tolosako inauterien lehertzea, hementxe bertan batzen dute bezala zuei eskaintzeko. Goiztiar iritsi dira urten inauteriak, pentsa urte bete ere ez dela pasa, iaz kasinoko balkoi honetatik, inauteriak ondo pasatzeko esan genizuenetik. Eta egia esan oinat, seguru askorentzat goizek iritsiko zirela, baina ostegun gizena egia esan ez da sekula momentu txarrean iristen, eta gu pozik eta pres gaude urteko egun garrantzitsuena zuei kontatzeko. Hori da, minutu gutxi barru suziria botako dute Tolosako udaletxeko balkoitik, eromena izango da nagusi Tolosako plaza zarrean, baina guzti honen aurretik eskerrak eman behar dizkiogu aurten ere Tolosako kasino elkarteari, beste urte betez, festa hasiera begiratzeko, plaza zarreko balkoirik aproposena utzi digulako. Hori da, egia esan 12 bueltan zoragarria da hemendik ikusten dugun irudia, urtero errepikatu eta urtero berritzen den irudi hori, eta hasi da plaza borborka txisturoriak ere hasi dira, beraz, gu prest gaude. Hori da, Imanol lankidea ere plazan bertan daukagu, eta bera kontatuko dugu plaza zahar ederronetako txoko batzuetan gertatzen den guztia. Bai, protagonistei eta festazalei mikrofonoa sartuko die berak, eta esan bezala minutu gutxi barru protagonistak izango ditu bere aldamenean. Eta irudietan ikusten ari gara, pixkanaka, plaza zaharra jendez betetzen ari dela, txilaba, kolorea, girona nagusi. Bai, bakizuen bezala Kabialai elkarteak urtero inauteri zale Peto eta Tolosarrak saritzen ditu, eta aurten 2018ko inauteri goiztiar hauetan berezubiko karrozako kidei emango die errekonozimendu berezi hori iritsi dira gainera udaletxera. Hori da, 1980 hamarkadan hasi ziren, eta duela gutxi arte karrozarekin atera izan dira, inauterien historiako mozorro epikoak utzi dituzte egia esan. Bai, berek asko aipatu zituzten zerrenda horretan, legioz atera zirenekoa izan liteke bat, eta beste hainbat ere argazkietan erakutsi zizkiguten ez da oinat. Hori da, eta horrez gain, Frankoren berpiztea, Errusiar ejertzitoa, Atila eta Jose Gurutxaga alkatea, eta Txarrainen akademia izan dira, berazubikoek atera dituzten karroza entzutetxunetakoak. Hori da, eta ezin ahaztu, jendeak freskoen izango duen mozorroa, iaz Mariano Rajoy Tolosara paseoan ekarri zuteneko mozorro hura, bideoa viral bilakatu zuen dakizuen bezala, eta sinpletasunetik mozorro eder bat egitea hori da entzuzen. Hori da, izugarrizko arrakasta izan zuen, eta hori da Tolosako inauterien sustraietako bat. Eta berazubiko karrozakoek ere nabarmendu nahi izan dute, horixe, kaleko inauteria egiten dutenei eskaini diotela Kabialai kutxuna saria. Bai, eta kaleaz ari garela, plaza ari da betetzen, txaranga doinuak ere ari garaia da entzuten, eta aipatu bezala txisturari bandako kidek kaleak hartu dituzte inauteri 8koarekin, lehen itzulia egingo dute, eta une batetik bestera inauteria benetan hasiko da Tolosan. Hoi da, itzaztuk esan dezu, gaztetxoek lehen hilarak hartu dituztela, eta bai gaztetxoak eta baitagun ikuste jadenak festarako grinaz gaudela. Iaz aspaldiko betekadarik handiena izan zuen plaza zarronek, ezta? Bai, iazkoa izugarria izan zen, Solana kalea eta Nafar zubia goraino beteta zeuden, eta ziur oinatz gaur Tolosarrek irudi bera errepikatuko dutela. Hori da, eta esan ari gara, inauteriak aurten oso goiz iritsi direla, duela hilabete eskas errege opila jaten ari ginen. Hori da oinatz, urtarriaren 5ean hasten da benetako atzera kontua Tolosan, errege ezberan eta aipatu bezala susmoa daukat azken unean ibilizaleak diren horiek, urten larri xamarri ibiliko direla, baina hori ere bada Tolosako inauterien magia. Hori da, eta irudietan ikusten ari gara, onostegun gizen pertsonaia eta txaranga plaza zaharrera iritsi dela, txaranga doinuekin lagunduta. Hori da, badakizue azken urteotan beste konpartxa bat ere protagonista izaten dela Tolosako plazan, eta ari dira sartzen, Hori da, beraien txistorrak lepotik zintzilika, txaranga instrumentuak, jendea saltoka, iristear dira inauteriak itzea. Hemen dira usaindu egiten da, eta eguraldiak momentuz ere ez digu hutsik egin. Eguraldia uste baino beto oraingoz, ez? Bai, udaberri girorik ez dugu antzematen, negu gorria, baina eguraldiaz hitz egiten ari garen honetan, eguralditik gertu dago eta balkoi batetik gertu dago Imanol gure lankidea. Aurren Imanol.
leku privilegiatu onera etorri ahal izan degula. Bueno, nola ospatzen duzu hemen txupinazoa leku honetatik? Bueno, hemen lagun artean ospatzen dugu, urtero bezala, hemen astegia pixkat, bermu pixkatekin, gero txupinazua, txoixua jan, da ean. Eta dantza pixkat bota, eta hola. Eta hori zemat elkartzen zeate, zemat urde makizue honetan? Ez dakit, exactamente, porque junda etorriken da jendea, horren, ez dakit, agian izan daiteke 25, 30, igual denak batea ez, baina batzuk lehenago etorri, beste batzuk jun, horrela. Eta, pentsatzeko, hemen dana balkoian ez zeatek abituko, ez? Ego nola bizitzen dezue? Batzuk, ataritik ikusten dugu, telebistatik, hori da San Ferminetan bezala, denak ezin sartu balkoietan. Ez dakit sarrera kobratzen dezun edo honea tortzeko, ez. Hemen jendia tortzeko eta batzuk ardo botinak hartzeue, beste batzuk tortilla, pixkat, horrela. Eta gero zer, ja txupinazoa bukatzen danean, zer egiten dezue? Jarraitzen dugu pixkat, bazkaldure hemen jendiak ekarritako gauzekin, jan, da gero kalea atatzen, gero atxalde partia, no? Egualdin araberare geixo gozatzen dugu jistia. Eta nola bizitzen dira hemen Plaza Zaharretikan inauterik guztik, ez da, txupinazoa esan duzu, baina gero beste inauterik guztia, beste momentu berezin bat izaten da. Hemen momentu berezi asko egoten dira, txarangak ebai non nahi pasat, hemen ipasetzen dira txaranga guztik, eta hemen tope, bizitzen dira inauterik. Erki, eskerrik asko eta ondo pasa inauterik. Bai, eskerrik asko. Zari ginen eta baita inautori goiztiarrez ere, baina ikusi duzu herritaren irriparreak ikusita berdin diola goiztiartasun horrek. Eta mozoro erdipurdi prestatu baldin badugu ere, lasai Tolosako inauterietan, mozororik onena gozatu eta bizitzen dena izaten da egia esan. Noskitzea, zalantzarik gabe, gainea, mozorro egunen aurretik ere, ospatzeko asko izaten da Tolosan, eta batzu inauteriak goiz iristeak ez die zertan eragiten. Ez, sekula ez die eragiten, eta Vista Alegre txarangakoek berriro ere bota zuten atzo, gauko 12etan txupinazoaren aurreko txupinazoa. Urtetik urtera egia esan, jende gehiago gerturatzen da trianguloko hitzordu horretara, eta esan genezake, inauterizale perfektuak edo peto-betoak bai ala bai egon beharra daukala bezperako txupinazo horretan. Zalantzarik gabe, eta hitzea, ezin gaurko zuzenekoa eguraldia aipatu gabe utzi, lehen esan dugu, eguraldia udaberriko ez, neguko eguraldia daukegula, baina, eguraldia oraingoz ateri dagoela esango nuke, hemen guk behintzat lehiotik ikusten dugunan arabera, ez du hurikai. Bai, hotz egiten du hori bagenekien, gauza jakina da, asteartera bitarte erropa kapa deixenterekin ibili beharko dugula, iazko eguzkirik ere ez dugu, baina momentuz, errespetatzen ari da eguraldia, Tolosako egun garrantzitsuena. Samar daukagu guk obsesio txiki bat badaukagula eguraldiarekin, urtero inauterien aurretik egunero interneten orrialde asko begiratzen ibiltze gehala, baina datorrela aurrera eta kalera. Hori da, hotza eta prezipitazioa ziurrak izango dira igandetik aurrera behintzat, baina egia esan dantzan ibili dira aurre ikuspenak eta nork daki zerura begiratu eta datorrenari inauterizaletasunez erantzun, hori egin behar da hemen. Hori da, eta urteurrenekin jarraituz, aurten, urteurren dexente ospatuko ditugu. Bai, urtero izaten da inauterien bueltan, tradizio handiko festak diren horretan, urtero ospatzeko zerbait izaten da inauteriez berez aparte, eta aurten, besteak beste, Aizorratz elkartearen aur jaialdiak 50 urte bete zituen joan den larun batean, eta baita Tomas Hernandez Donostiarrak ere 50 kartela egin du aurten inauteriak iragartzeko. Hori da, Polgo Ipaja txarangak 80 urte bete ditu, Aizorratz eta Kabila txarangek 75, Urdina Txiki txarangak 50 urte, Alkoiano txarangak 60 urte, eta azkenik Pokatripa eta Sukalde txarangek 55 eta 55 garren urteurrena ospatuko dituzte urrenez urren. Haze markak, zenbaki oso potoloak. Bai, potoloak eta polita gainera, eta txarangak besterik ez duzu aipatu, izan ere ze izango lirateke Tolosako inauteriak txarangari gabe, ez da, Tolosar askorentzat ia gauza bera dira, inauteriak eta txaranga bat datoz. Bai, hala da, niretzat behintzat bai, eta nik uste zuretzat ere hala izango dela. Bostegun hauetan, momenturik politxenetako asko, txarangen inguruan sortzen dira, eta horrela izaten jarrai dezala inauteriak. Noski, eta gainera badira, txarangakin lotutako arau txikiak edo kuriositateak kaos horren barruan, inauteriak kaotikoak direlako, baina legeak ere badituztelako, eta adibidez gaurko egunez, ostegun gizen egunez, ostegun gizen edo Sasiko Ipatxu abestia behin eta berriz entzuten da Tolosako kaleetan. Hori da, kantu horrekin lehertzen da festa, eta egun osoan hori entzuteko 1000 aukera izango dituzte txarangazaleek. Zezen plazara igoeran berriz, beti 2 kantu jotzen dituzte txarangek. Errepertorio ofizialean 7. eta 4. zenbakia dutenak, edo Praxkoarena eta Irureta abestiak.
Egia esan oinat zoragarria da Tolosako inauterietako repertorioa, ez dut disimulatuko, kalejirak, kabanerak eta fandango torinarinak ere badira tartean zuk ezakit baduzun abesti kutxunik. Ez da bat erresa, hainbeste abestin artean abesti bat aukeratzea, baina bueno, baten bat esatekotan troika oso gustokoa dut, baita galtzaundire, jota, ez dakitzuk itzea. Bai, horiek aipatuko nituzke eta molinatxo ere utziko jazu, zer da hortan hartzen. Bueno, beti esaten dugu inauteri zero bakoitzak bere inauteri propioak sentitzen dituela, eta hori gertatzen da kantuekin ere, eta plazazarra ari da betetzen inauteri zalez, Suzireren unea gerturatzen ari da, eta balkoiak ere betetzen ari dira Kabialeko korporaziokoak, Hori da, pixkanaka, hasi dira Tolosako udaletxeko balkoira ateratzen, plaza ere geroz eta beteago dago, geroz eta koloretsuago, eta giro aparta. Ea urten ze prestatu duten pregoi horretarako, egia esan hemen plazan goiztiar xamar aritu garenok pistaren bat edo ikusi ahal izan dugu, baina momentuz ez dizugu ezer aurreratuko, ziur zer esana piztuko duela. Hori da, ikusi dugu Onostegun gizen txaranga sartu dela, beraien animatzaileak ere bai, eta horixe, udaleko Tolosako udaletxeko balkoira pixkanaka, Kabialai elkarteko kideak eta korporazioko kideak ateratzen ari dira. Badakizu inauteritan Kabialaiko korporazioak egun batez lanak entzen dietela benetako udalordezkariei, eta gaur ere hartu dute balkoi hori dantzari ez inguratuta. Urtero gai polemikoi heldu diete, bai behintzat azken urteotan, Barzina, Iaz Trump ere etorri zen Tolosara, eta aurten beratzubiko kutxunekin batera ziur zer esana piztuko dutela. Hori da, gu adi egongo gara udaletxeko balkoira, naiz plazara, eta berdin egongo dira plazako eta balkoitako tolosarrak ere. Egun honetan, plaza zarreko balkoiak leku privilegiatu bilakatzen dira. Eta askotan pentsatzen dugu, noizbait erori ere egingo direla, inbeste jende hartzen duten balkoi horiek, eta urten esango nuke oinat sekula baino goizago bete dituztela balkoiak, behar bada urtero goizago betetzen dutela iruditzen zaigu, ez dakitzen nire sentsazioa batu da. Bai, posible da, eta esan barra daukagu udaletxeko balkoiez gain, plaza zarreko beste balkoiak ere, jendez betetzen hasi direla, plaza zarrau gainera oso polita, dekoratzen dute, erabat txukun atontzen dituzte balkoi guztiak oialez eta zapiz, eta ez dago balkoirik oiali gabe, galtzaundiren letra horri adi entzun eta kasu egin, eta Tolosarrek zintzo, demonio, balkoiak dekoratzen dituzte, eta baita txiloa jantzi ere, oinat, haze irudia ikusten ari garena. Hori da, lehen aipatu dugu plazako lehen hilarak bete direla, baina nik esango nuke plaza erdia, jadanik, nahiko beteta daukagula. Bai, jendea epelera gerturatzen ari dela ematen du, 3 gradu eskase edo izango dira, goizeko 10 aldera bintzat hori zion termometroak, eta gaur salto egiteko aitzakiarik bintzat ez dago, Hori da, plaza beteta, Solana kaletik ere jendea andana dator, Napar Zubia ere geroz eta beteago dago, eta inauteria badatorritzea. Bai, badator eta jendea badator, badakizu ikastetxetako gaztetxoek, neskamutiek, 11 kaldera edo bukatzen dituztela ikuskizunak, eta horiek amaitutakoan, segituan gerturatzen da jendea plazazarrera. Bai. Imanolan kidea prest daukagu, aipatu dugu, udaletxean dagoela, eta pauso emango diogu Imanoli zer kontatzen digun. Hori da. Hementxe gaude balkoitikan, ja dana plaza betetzen ari da, eta hemen daukagu gurekin, Makarne Iturbe, kaixo? Kaixo, egunon. Hemen bera da, Berazubi karrozako kidea. Nola orain arte nola izeate ospatzen, nola dijoa orain gaurko eromen hau? Pixka bat urduri ez, ze da dena dago programatuta, martartan amaiketakoa, orain eman digute premioa kutxuna 2018, orain berak egingo dute sorpretxoren bat, da pixka bat urduri. Eta pentsatzen emozionatuta edo nola idea bizitzen, zu gainet zaude parodia egiteko jantzita hor pixkat ikusi dugu, ez dugu dana esango ze gertatuko dan, gero jaikingo dute segituan, baina pentsatzen emozionatuta eta egun guztia ere bizitzeko prest. Bai, beraiek emozionatuta daude, naiz eta igual kanpoa asko ez atera, urduritasun hori, baina barrundik handara matzatek. Eta gero zer egingo duzue, hemendikan txupinazoa bukatu eta dana, zer egingo duzue? Gero egingo dute Kabialaiekoakin kale jiratxo bat, gero baskaltzea jungo dira, eta gero arratzaldian xixenetara. Eta gero, igandea, astelena, asteartea etorriko da, baita ere egun handiak, hor zerbait komentatu dezakezue, zer egingo dezue, zer ez, edo sekretu mantendu behar da?
Bueno, gu ja karroza ez dugu ateratzen, orain dela 3 urte gutxi gora beratikan, orduan, igandea eta asteartean egongo dira San Francisco, ni ere bai aurten izango naiz, Kutxako parean, eta gero astelenian ibileko ga kalean zehar bueltak ematen. Zertaz atako gan? Sorpresa, inauteritan sorpresa izaten da dena. Eta, bueno, oain txupinazoa bukatzerakoan berriz ere joango zarete, pentsatzen dut, konpartxarekin, eta zer daukazue, gero bazkaltzera, segituan hemendikan ateatakoan zein godezue? Kale jiran, txarangan atzetikan suposatzen dut joango gehala, kabialai elkarteko kidekin, eta, bueno, pixka beraien atzetikan, edo beraie dira gaurko festa antolatzen dutenak, eta beraiei jarraitu behar ditugu gaurko egunean. Ondo pasa dezazuela, inauteriak. Bale, eskerrik asko berdin. Bueno, eta hemendikan gero ere jarraituko dugu, inauteri hauen berri ematen. Gero arte. Manol eta Bakarneri, eta bueno, aurten gomenduak Berazuiko karrozako kideak izango dira, hemendik gutxira egingo zaio omenaldia udaletxeko pleno aretoan, baina bueno, beste omendu batzuk ere aipatu behar ditugu aurtengoan, ez da hitzea? Bai, hori da, aipatu ditugu txarangen eta elkarten urte hurrenak, eta inauterietan, tamalez, joandako jende horri ere, omenaldiak edo oroigarriak egiten dizke udalak, eta aurten egiterauan Jose Gartzia eta Xanti Baltza mandu dituzte, musikariak biak eta zalantzari gabe inauteriekin estu lotutako pertsonak. Hori da, urtero omenduak izaten ditugu eta urtero baita berrikuntzak ere. Aurten, bueno, inauteriak esan barra daukagu berrikuntzaz edo nobedadez beteta datozela. Bai, hori da, urtero izaten da aldaketa txikiren bat antolakuntzaren alde, baina aurten bereziki berrikuntza asko izango ditugu, entzuten duzu jendearen bulla hasi direlako Berazuiko konpartsakoak beraienak egiten, baina guk jarraitu egingo dugu eta eskainiko dizugu gero egiten dutena. Berrikuntza horietako bat, esaten ari ginen bezala, karrozen ibilbide aldaketa izango da. Azken urteetako masifikazio hori saiesteko eta ibilbide berri bat egingo dute, eta Oria kalean Nafarroa etorbidea eta Foruen etorbidea ere hartuko dituzte karrozek, San Francisco eta Arrondia kalez gain. Hori da, eta karroza eta karrozen artean distantzia neurri bat ere jarri dute. 30 metro utzi beharko da karroza eta karrozaren artean. Eta honetaz gain, isiltasuna ere nagusi izango da txarangen mesederako. Bai, hori da, arratsaldeko 6 zortzietara bitartez, zaldunitzatik asteartitara, isiltasun hori errespetatu egin beharko dute karroza eta konpartsa guztiek, txarangei beren lekua eta protagonismo guzteko batetik, eta bestetik, isiltasun zerbait ere, oparitzeko inauterizalea iza. Hori da. Bestalde, zaldunita bezperako danborradak mende pasatxoko tradizioa izanagatik urteak diraia da, hitzordua itzaltzen ari zela. Eta horregatik, aurten berrikuntza batzuk gehitu eta danborrada eraberritzea adostu dute. Bai, aurten ibilbidea aldaketa izango dute hauek ere, eta plazazarrean hasiko da danborrada, eta baita bokatu ere eta gainera, danborra jotzeaz gain, galtzaundi pieza kantatu ere egingo dute. Hori da, zuk aipatu duzu hitzea, plazazarrean hasi, plazazarrean bukatu, eta parte hartzaile guztiek elkarrekin afaltzeko aukera izango dute, zerkausian. Eta honez gain, alkohol eta droga prebentzioa ere martxan jarriko da, larunbataz geroztik. Bai, urtero lanean aritzen da Tolosako prebentzio maila eta inauterietan lanketa berezia egiten dute, baina aurten joan den larunbataz geroztik hasi ziren prebentzio hori gazte lokaletan eskuarte zuzenarekin egiten. Ailaket elkartekoak eta Immaculada ikastetxeko ikasleak. Hori da, eta prebentziorik beharrez duena umorea eta grina inauterizalea da. Saioa hasieran ere esan dizuegu, momentu txiki batean betetzen dela plaza, eta esan eta bete, plaza iaia beteta daukagu, eta garaia hau izaten da leku hartzeko momentu aproposa. Bai, aztibili behar zen da hemen oinatz, jende asko amaiketako egiten eta goxe-goxe egongo zen seguraski, baina hemen irudi zoragarri horretaz gozatu nahi duenak plazan hartu beharra dauka tartea eta balkoian ezinezkoa begiratu menez, bigarren pixko balkoi horiek eroringoia. Lepo daude. Urteroko komentario izaten da, ez da, balkoi hauek urteretik urtera geroz eta jendetsuago egoten direla, eta beti esaten dugu, egunen baten goitik bera eroriko diela. Aurten gainera, bueltan dugu Onostegun gizen pertsonaia, iaz, bajan izan zen, ezin izan zuen bere txerri kutxunarekin atera, baina aurten hemen da, Ostegun gizen jauna. Hori da, eta aipatu dugu, 12 laurden gutxiak alderak, abialai kutxunai urteroko omenaldia egingo dietela udaletxean, eta, Hariko dira, ez? Hori da. Hemendik ez dugu ikusten, baina hor hariko zaizke errekonozimentu eta oroigarri hori ematen oso gustura zauden, kabialai
kutxuna jasoko duten Berazubiko karrozako kideak, eta behin baino gehiagotan errepikatu dute saria kaleko inauteria egiten duten horiei eskainia izango dela, eta hemendik esan behar dizuegu, zuek ez duzu oraindik iruditan ikusten, hau esklusiba da hitza. baina esklusiban, Bai. hori da. Gure paparatziak esan digu, Berazubiko karrozako kideak prest daudela eta ikusten dugu, sekulakoa montatuko dutela Bai. Plaza Zarrean. Nafarzu bira begirari gara hemendik hasinotik, eta egia esan, nik uste dut pare bat minutu barru Plaza Zarrera iritsiko direla, eta orduan bai hasiko dela hemen izugarrizko antolatu dute. Bai, bazpare, errepasatuko dugu urteroko pertsonaiak izaten dira, dantzariak, bordondantzariak, korporazioa, aguazilak ere, apain jantzitza ateratzen zaizkigu, baina hori ez gain, gaur ikusiko dituzuen gainerako pertsonaia guztiak, Berazubiko karrozako sormenetik ateratakoak izango dira, beraz, adi irudiei, Hori da, esan barra daukagu, Patxi Amian Ostegun gizeneko alkate bilakatzen dela urtero. Ez dakit, nik Patxi oraingoz ez dut ikusten udaletxeko balkoian. Ez bere funtzio politikoetan ariko da basaria banatzen. Eta, aldarrikapenetarako plaza ere izaten da Ostegun gizena, hor ikusten ditugu Asuncioneko langileak beren pankartekin, eta bakoitzak hemen nahi duena komila tartean egiteko aukera izaten du ez, inauterietan eta Ostegun gizenean. Hori da, zuk esan ez bezala, neurri batean, baina inauteriak ere libertate hori ematen dute, Hori ez da, da? askatasunaren plaza eta batez ere ondo pasatzeko plaza, eta gaur oinatz, txistorra izaten da nagusi. Ez Urdaiazpikoa, ez Gazta, txistorra izaten da nagusi, eta hemendik ateratakoan, Tolosako taberna guztietan, elkarte guztietan, mokautxo bat jateko aukera izango du edo nork, Hoi da, guk ere konexioa bukadutakoan jumarko deu taberna, pintxotxoen bat jatea, Noski baietz. eta bainauterei hasire emate eta gozatzera. Gaurrak eso saldabero bat ere hartu beharko dugu, hotzonekin, baina hauxe da negua eta inauteriak ere beroarekin ez lirateke gauza bera izango ez. Ez, inauteria horrela da, guk ja horrela prestatu ditugu inauteriak, Horrela bizi ditugu. eta ipatu barra daukagu txosnaguna ere topaginez ekingo dietela inauteriei eguerdiko ordu batetan. Bai, han urtero egiten dute topa, eta gainera topa horrez gain egitera hau zabala ere prestatzen dute inauteri guztietarako, gaur bertatik hasita kontzertuak, musika eta beste hainbat ekitaldi izango dira, aurten gainera karpa berezki handia jarri dute txosnagunan. Hori da. Eta Euskal Herria plazatik kanpora, esan barra daukagu, arratsaldeko 4:00 zezenfesta izango dela. Tolosan izugarrizko arrakasta izaten duen ekimena izaten da zezenfesta, eta aurten ere sekulako ilarak sortu dira sarrerak hartzeko. Beraz, txartelak dituzuenok, zorionak zuek. Bai, egia esan urtero errepikatzen den fenomenoa izaten da, eta aurten ere aste honetan Leido atari horretan goizeko 5 ez gerozik jendea jarrita zegoen sarrerak eskuratzeko. Zezenak amaituta gaur noski kalejira berriro nola ez. Inauteriek saltok aritzeko sasoia eskatzen dute, eta hori eta San Francisco kaletatik barrena alde zarreraino jetxiko da, gaur pintxana eta kabiela itxarangekin jendetza inautori zale guztia. Hori da. Juntzean, txosnagunetik manifestazioa deitu dute eta aurrera elkartaren danborrada ere izango da noski. Aurten lehen aldiz, danborra dago ere kulturatxeko alkoitik botako dute bere pregoia, zerbait berri eskainiz. Eta txarangez ari ginen, jaitxeraz ari ginen, eta badirudi Imanol lankidea prest dugula kabiala txarangako kideekin, hor beran giro epel horren barruan. Kaixo Imanol, ea zer diguten txarangakok? Kaixo berriz ere, hementxe gaude, oin ja plaza erdian, ja balkoitatik jatsi gara plazara, eta hemen gaude kabiala itxarangako Unai Zabaletarekin, eta jotzen dezula? Tromboia. Noiztikan kabiala itxarangan edo? Badakizu ez dakitela, baina urte pila bat. Nik 2000 urtetik, noski. Eta txarangak berroita gehiago urte, bai. Inkantzable txarangak kabialean urte asko da maki, bai. Berroita gehiago urte. Eta hala ere, hemen ez dakit zirrera berezia izaten da, 12ko momentu hau edo nola bizitzen ezu? Nik bai, ni naiz hemengoa gaina. Hemen jaioan ez, ni leitzarra naiz. Eta egia da, Tolosako inauterik beti ikeragarri gustatu zazkit, eta hala da, eta ederrak die, eta gaina ostegun gizenak badozio zer berezio. Eta hasiera honek, eta egia da, oso polita da bai, ederra da. Eta gaina egueldi honekin, euririk gabe bikainera. Eskerrik asko eta ondo pasa. Berdin, ongi segi. Inaute berri on denoi. Aurten, gure herrira, gonbidatu bereziak etorri zaizkigu. Prozesu bati bukaera emateko. Lehen talde gonbidatuak hurbiltzen ari zaigu. Eta horretaz hitz egiteko beste gonbidatua dugu. Matías Prats. Hola, buenos días a todos y bienvenidos.
Ongi etorriak, Gonbidatuak erdatuenak direnez, aldi bereko itzultzailea erabiliko dugu. Ta horrela, galderak euskaraz egingo ditugu eta erantzunak erderaz izango dira. Zer esaten dezakezu talde horra agertzen zaigun talde horretaz erabiltzen dituzten jantzietan? La verdad que los trajes son de 1735, lo que vamos a ver ahora a continuación. Estos trajes estaban hechos antiguamente por sastres de gran importancia y gran renombre, pero tenemos constancia que estos últimos años anda Ágata Ruiz de la Prada intentando hacer un modelo para la legión. Veamos cómo se acercan nuestros invitados especiales. Ahí están, sin el 5% traje y sin gastos de comisiones. Eko pixka bat utzi, mesedez. Legión de Ciudad, la euskera, se dice Legión de Ciudad. Eta musika, zer komentatzen diguzu, Matías? Bueno, la música antiguamente estaba compuesta por un famoso compositor. Los últimos arreglos los ha hecho José María Cano, del grupo Mecano. Y la verdad, ¿qué paso lleva? Qué ritmo lleva. Hortxe ikusten ditugu, euskeraz. Ahí los vemos. Ahí los vemos. Están los hombres. No sé cómo los ves tú, pero yo los veo arreglados, Últimamente les ponen harina, creo. Se les ve que están. Parece ser que lo que decía el ministro de Defensa era cierto, Están en el régimen, se les ve finos. Argala, que se ve la euskera. Argala. Con el 5% cae. Ya no tienes que. Se puede hacer publicidad para aquí en Tolosa. Mejor que no. Ahí vemos la procesión, Bueno, el caballo desde convida a jugar a ver tu correo. Vale, tú que sabes. Oye, vaya, momento, un día. Momentos. Ahí tenemos a los legionarios de Verazugui. Fíjate, se le ve a Agustín. Forjado en tantas batallas, El capitán Romerales. Con su muleta. Este estuvo en la guerra de Ifni. Y tiene metralla por el cuerpo como si no costara. Cuidado, Taldea Elten ari urrengo gonbidatuari errege emerituari hitza emango diogu. Denok ezagutzen dugu gaurko honen lotura larraza egunarekin. Bere jaiak urriak 12 ospatzen dituzten da. Zer iruditzen zaizu talde honek eskatzen duena? Buenas todos, me llena de orgullo y satisfacción
ser el encargado del acto solemne que vamos a vivir. Corría el año 1965, cuando se terminaron de edificar las viviendas últimas de un barrio con carácter, un barrio con personalidad propia, un barrio unido culturalmente a España y también de manera sentimental. Prueba de ello es que mantienen sus fiestas patronales en una fecha grande para todos los españoles, el 12 de octubre. Siempre habéis estado, Berazubi, en nuestro corazón. Por ello, en nombre de la emérita reina Doña Sofía y en el mío propio declaro, desde hoy, día 8 de febrero, dame un poquito de agua, pues, que se me estoy secando. Es que se me secan las cuerdas, ya estoy mayor ya. Gracias, Sofía. Declaro, desde el día 8 de febrero de 2018, proclamo la independencia del barrio de Berazubi, desanexionándose así de Euskal Herria. Gora Berazubi independiente Coat. Bueno. A ver. Ya no saludan a la autoridad, como me he jubilado no te joden. No me saludáis ya, como me he jubilado no me saludáis. Venga, tranquilo, Ya no me saluda nadie, vamos. Como me he jubilado. Bueno, adortu dezagun aurtengo kabiala ikutxuna den Berazubi karroza taldea. Eta denok, eta beraiek izango dira zuzendariak, beti bezala oinuak egingo ditugu, baina beraiek zuzenduko dituzte eta xaupinazkoa botako dute. Venga, nahi duzera.
Eta eman zaio hasiera inauteriari hitzea. Hasi da festa, eta hemen salto utzizinik gaude egia esan kasinotik, Lehertu da suziria, plaza beteta, plaza saltoka, kolora besterik ez. Eta xelebrekeria ere bai, aurre ikusita zegoen moduan Berazudiko karrozako kideek aste santuko kapiroteak eta legioa bera ere Tolosaraino ekarri digutelako gaurkoan. Hor ikusten ari gara, jendea pozi, jendea alai, inauteria alertu da, eta ostegun bizten abestia entzuten ari gara. Bai, gainera bi txarangekin, bata kabiala txaranga, bestea ostegun biztenen txaranga, eta laizter minutu gutxi barru plaza ustu egingo da Tolosa inauteriz betetzeko. Irudiz zoragarriak aurten ere iazko unkidurari gabekoak, Marikruzena beste txupinazo bat izan zen, baina bakoitzak bere txupinazo bizi du eta Berazudikoak zoratzen daude. Hori da. Esan barra daukagu oso momentu magikoa dela hau. Tolosa asko kasko bizi dutena, Tolosa askoren momenturik gustokoena, eta ostegun bizten ere Tolosa askorentzat egunik politena dela asko esaten dute. Zalantzari gabe, unkitzeko eguna, festarekin unki badaiteke bat, momentu hausi izaten da betako bat. Eta hasi da, urtetik urtera berdina errepikatzen dugu, espero baino lehen iristen da beti inauteria eta eskerrak ala izaten dela, bestela zain egon beharko nuke. Bapatean hitzea, udaletxeko balkoia ustu eginda, ez dakit, bera jetxiko dian jazuzenen, hauek ere txarangan atzetik saltoka biltzekoak izango ote dien. Arkupean ikusten ditugu aste santuko kukurutxo handi horiek. Eta orain urtero betzela kabiala txarangak piezaren bat edo beste hemen jo, eta korporazio eta guzti aldezarrera abiatuko dira beren dantza eta umorea zabaltzera. Aldezarra betetzen baita lehenengo egun hauetan. Hori da, kurioso izaten da egia esan, plazak daukan betekada ikusita, ze azkar ustuetzen dan. 12 eta 10, 12 eta 4 plaza utxe egoten da, ikusgarri izaten da. Ebakuaziorako ondo prestatuta dagoen seinale, eta urtero proba ostegun gizena izaten da, eta egia da bai, oraindik hala ere jendea ez da mugitzen, Horre kabiela inkansables txarangarekin hor ari da jendea saltoka. Eta jendea salto egin behar dauka gaurritzea. Bai, hemen ere egia esan isilik egon garen bitartean saltoka aitu geha, bestela hitzeiteko ere ez genuke kemenik zango. Hoi da, plaza saltoka, balkoiak ere beteta, balkoietako jendea saltoka. Eta bueno, gaur hasi da inauteria, ostegun bizten otsaiaren 8, baina gaurtik aurrera ere festa izango da Tolosan. Bai, festa izango da. Bihar eguna lasaiago izaten da ajeak eta nekeak pasatzeko, baina Ozenkitxistulari taldearen kale jira urtero bezala goizeko 11:00 hasiko da, Atletik eta Realaren arteko lehia hori irudikatuko dute, eta goizari kolore pixka bat jarriko diote lehenik. Hori da, eta arratsaldean 4:00 gaur bezala Zizen plazan Xixen festa kabiala txarangak alaituta, eta ondoren kale jira izango da. Ostiralmeak ere badu bere danborra da gainera, eta bihar 8:30 abiatuko da urteroko moduan. Hori da, Txosnagunean iluntzean kontzertua eta 10:30 arpegi taldeak antolatuta ostiralme eguneko jaialdia Leidor aretoan. Eta azkenik, ostiralme hori hainme ez izateko Tolosako jainekin txarangak bere saioa eskainiko du 11:00 aurrera, beraz badakizue txarangazaleok jainekin txaranga zoragarri horrengana gerturatu zaitezte. Hori da. Eta txaranga doinuekin jarraituz, ostiraletik Zaldun eta bezperara larumatera egingo dugu salto, eta txaranga doinuak ez, baina dultzaina doinuak izango dira goizeko 11:00 aurrera, Tolosako erraldoi eta buruhandiak plaza zaharretik aterako baitira. Hori da, jende pila elkartzen da erraldoi eta buruhanden inguruan beti, eta inauterietan are gehiago, eta hori bakarrik ez du izango Zaldun eta bezperak 11:00 musika eskolako ikasle bandak ere kale jira egingo baitu urteroko moduan, musika eskolatik irten da. Hori da, kabialai elkarteko txarangere aterako da, udaberriko dantzari txikiarea izango da larun batean. Eta udaberriko dantzari txikia plaza zarrean dantza egingo duen moduan, Imanol ere plazan dugu lan eta lanari da, eta badu protagonistaren bat bere aldamenean. Bueno, hementxe gaude. Berriz ere plazatik leheno txarangagin eta oin inauterizale batzukin. Bueno, ze moduz dihoazte hasi dira festak? Oso ilusio handia egin da, ja hasi diala eta ilusio egin. Eta zein berdezue, hemen oin txarangan atzetik ibili edo zein da zuen asmoa? Bai, goizten txarangan atzetik eta gero afaltzeko sagarrotegiagoaz. Bueno, ikusten danez, hemen denetatik daukagu, pankartak, dana sartzen zaigu. Bueno, eta zer dagoazue gustukoena edo inauteritatik? Ba, ez dakit, bat ez ondo pasatzea, azkenen urten behin izatea, eta hoxe ondo pasa. Ba, eskerrik asko, eta nahi mazue esan dezakezue, gora inauteriak edo kamara begiratuta. Gota! Gora inauteriak!
Eta egitarau hori errepasoa egiten ari ginen oinatz, eta jarraitu egingo dugu Salunita bezpera horretan, eguraldiak baimentzen balin badu behintzat, Aizorratz elkarteak aur danborrada antolatuko duelako, eta arratsaldeko postetan irtengo dira geltoki kaletik. Hori da, eta arratsaldeko 7etan Tolosako danborrada ofiziala izango da, plaza zarretik abiatuta. Eta iluntzean, txosnagunean kontzertua, eta iraunkorrak berriro, ezta? Eta horiako txaranga ere bai, badakizue larun batean kanpotarrak mozorratuta etortzen direla, gustuko izaten dutela, eta txaranga ere izango da, Tolosako ohitura horiek bisitariei ere erakusteko, eta Zaldunita eguna azkenean iritsiko da. Hoi da. Dianarekin beti bezala, goizeko 8etan pijama jantzi, eta kalera salto egiteko eguna, kalean salto egiteko eguna. Hori da, goizeko 8ak iritsiko dira, batzuentzat inauteria orduan hasiko da. Eta, Dianarekin festa berriz ere lertuko da, beste inauteria bat hasiko da, Dianaren doinua ere zoragarria da, egia esan, jende zabiltzen dago Erriti plazan, igandean goizeko 8etan. Momentu berezia, Tolosar horietako bat, eta gainera, Diana zenbat aliz jotzen duten ere, aipatzeko da Tolosako musika bandakoek esfortzu galanta egiten dutelako, 100 aldiz edo errepikatzen omen dute Dianaren doinua, eta guri gustatzen zaigu, baina akaso bereek aspertu ere egingo dira batzuetan, Bai, eta iganderekin jarraituz, igande eguerdian karrozak, konpartxak aterako dira, Tolosako kaleak erabat beteko dira, kanpotik ere jende desente etortzen den eguna izaten da igandea. Eta igandea batez ere, itxura aldatzeko lehen eguna izaten da, ilusioz jazten gaituen egun horietako bat izaten da, mozorroa prestatzea gauza delako, eta bestea egun horretan mozorroa jazta izaten delako, kalera atera, eta ez ezagutzea ere politia delako, ez? Jendeak ez ezagutzea edo, horretan saiatzea. Inauteriaren txarma ere hori izaten da, ezta? Egun batzuetaz zera transformatzea edo. Hori da. Ez dakit aurreratzerik baduzun oinat zertaz aterako zen aurten? Ritzea, konprometx baten jarri nazue. Ze esango izut? Esango izut, ez dut esango, zuk esango aldiazu. Pista bat igual bai. Nik esango izut Tolosako festa erakargarri eta goxo batetik dijolan ere mozorroa. Txuleta igual. Hortxe utziko dugu. Nik esango izut Tolosako auzo bati lotutako mozorroa. Tolosar, oso ondo. Ez da beraztu izango, ez? Ez, beraztu ez beste bat. Esan genezakin jauturizale petoak gerala, gure gaiak, herri lotuta aukeratzen ditugulako. Eta esaterari joan oinatz, ze zoragarria den irudia, baina egia esan, inbidia sekulakoa ematen digutela irudi hauek, ez da, eta inbidia ematen digutenez, lan agustuara egiten dugu gaurko egunez, baina bera jetxi nahi dugu, eta agur esateko ordua ere iristen ari zaigu. Hori da, Imanolek ederki kontatu digu plaza zarrean gertatu den guztia, eta guk ere gure konexioari agurra eman behar diogu, eskerrik asko ikusentzule guztiei gurekin izateagatik Txupinazoaren saio berezi honetan, eta esan barra dukagu inauteriek jarraitzen duten bitartean, bai Tolosaldeko atarian eta baita 28 kanalean ere, jarraipen zabala izango duzuela datozen egunotan. Hori da, hasieran esan dizugu eta orain berriro esango dizugu, beste urte betez, hurrengo urten ere hemen izango garela noski urteko egun garrantzitsuena zoi kontatzeko, eta orain hasi da festa, gozamena, beraz, ondo pasa, aldameneko ere ondo pasatzen utzi, eta gozatu inauteriak. Hori da, ondo pasa, zintzo ibili, eta gora inauteriak. Tolosako inauteriak. Aio.